Ordu batzuk baina ez, berriz ere Euskal Herria mundu zabalean ezagun egiteko ikurriñak, Sanferminak, ongi etorri Bike Countryra, zer gehiago ez ote zaigu eroriko? Argi baina, mezua agerikoa izango da eta datozen egunotan. Ikutu ere ez. Gora Euskadi askatuta! Ikusi duzu ez da bilbokeriak eta nafarkeriak nola uztartu ditugun berehalako batean, izan ere datozen egunotan datorrena ikaragarria izango da eta noski baietz kolpez kolpek ere jarraipen zuzena egingo die Sanferminei, ez gara atzean geratuko, ez pentsa, baina datozen egunotan burua uste bat edo beste izatekotan emakumezkook izaten duguna izan ohi da. Egin aproba, bestela, eta joan multzo handietara, gure kasuan, Sanferminetara. Gauza asko aurrera pausu, ugari, hasiron alkate, eskerrak horri, baina aizue, oraindik ere, asko dago egiteke, eta azken orduotan, azken urtetako ohitura bilakatu den hori, ikusi ahal izan dugu, Iruñeko Alde Zaharreko kaleetan barrena, feminista ugari eta aldarrikapen bakarra. Autodefentsa feminista. Datozen egunotan baina izue autodefentsaz gainera emakumeok parte hartu egiten dugu eta hori balioan jartzeko ere bada Euskal Herrian multzo handietan biltzeko gaitasuna dugulako eta guztiok parte hartzeko aukera izan. Kontzeptua nola zen Euskal Jai Herrikoiak, tira, zurigorriz jantziko da, datozen egunotan Euskal Herriko hiriburu zaharra eta gure bertan izango gara. Baina gai batetik bestera arilkatuz segituko dugu. Gaur berriak hauxe dakar, hain zuzen ere, emakumeen indarkeriaz hitz egiten dugunean akaso festairoarekin, gaugiroarekin eta emakume gazten egoerekin lotzen dugu. Baina argi, emakumeok besteak beste naiz eta sistema kapitalistak ez duen uste, zahartu egiten gara, adineko egiten gara, eta ez pentsa adineko emakumeek urte luzetako zapalkuntza pairatzen dute, edota indarkeria berezitua emakume eta adindu izategatik. Eta bai, ongi etorri Bike Countryra bazirudien bidasoako muga horretan bukatua zela, baina ez frantsesek gogoko ez baldin badute ere, ikurriñak bere mundu mailako bira honekin aurrera segitzen du eta oraingo honetan Baionan
Hiriburu Lapurtarrean bukaera izan zuen helmuga, biharamunean Zuberoako lurrak gurutzatu ditu Tour frantses ezagunak, eta hor ere ez dira falta izan ikurrina, ikur antifasista eta Nafarroako bandera. Hori bai, esan da bezala, aurrera segitzen du Tourrak eta euskal ikurren mundu mailako bira honek. Zara dioen bezala, ura bere bidean doa. Goi mendietako urxirripa, kanpo emaliz ibaitu da. Garik ez, jarri gure utzi libre. Hormak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez du beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Hormak eta resiak ez ditugu maite. Realizatzaileek kantari aterrizatzeko eskatzen diatenez, nik esan eta egin beti bezalaxe. Ikusten duzue crowdfunding delako horiek zerbaitetarako balio dute, eta ikusten duzue ikurrin arralde hori egitera, heldu dela gure esku dago hiritarren ekimena, askoren xoxak jarrita eta Euskal Herrian barrena, baina izue, gizonezko turrak, gizonezkoek kontatutakoa, ez dugu aztuko, gogoan arezazue, bai Euskal Kate Publiko, frantses espainiarrak, gizonezkoen ahotsak izan dira nagusi ez bakarrik, pantailan gurpil gainean zirenak. Alde batera utziko dugu kontu hau, izan ere, aizue, unkigarria izan da, aldarrikapena bete da, mobilizatzeko izugarrezko gaitasuna erakutsi du beste behin ere euskal jendarteak, eta izue, hau lortuta, izan dadila aurrengoa, turra, baina emakumezkoena. Bazterrean egunerokoa, eta ez gara espertzen irudia ikusteaz.
Mundu mailan El Niño izeneko fenomenoa deklaratu du munduko meteorologia elkarteak eta lehenez aldi 7 urteetan fenomeno klimatologiko hau emateko baldintzak daudela adierazi dute beraz. Argi, ze datorkiguna ez da ez txantxetakoa eta horren ondorioz zehatz-mehatz esango dizuegu zer gertatuko den. Aurten, temperaturek gora egingo dutela eta klimaan aldaketak nabariak izango ditugula. Ezoiko uholdeak, lehorteak, idortzeak eta baita suteak ere. Ez da ez txantxetakoa eta asko klima aldaketaren edota klima larrialdiaren negazionistak diren heinean, argi, ze munduaren akaoera zalantza dauzkagu. Baina geure espeziaren, giza espezie bat emate zalantza baldin badauka, giza espeziaren amaiera, gertu egon daiteke, uste baina gertuago. Y esto ya ha causado temperaturas récord en el pasado. 2016, la última vez que ambos fenómenos se combinaron, fue el año más caliente registrado en la historia. Se produjeron fenómenos climáticos extremos como sequías, incendios, pérdida de bosques tropicales, deshielo polar o blanqueamiento de corales. La Organización Meteorológica Mundial dijo en mayo que existe un 66% de probabilidades de que la temperatura media anual del planeta entre 2023 y 2027 supere en más de 1,5 grados centígrados los niveles preindustriales durante al menos un año. La entidad resalta también que normalmente el fenómeno aumenta las temperaturas globales en el año siguiente a su aparición, que en este caso sería 2024. Los pronósticos preocupan, ya que los 1,5 grados centígrados son el límite considerado por el Acuerdo de París como un punto a partir del cual el planeta sentirá efectos catastróficos en el clima. Ante esto, la previsión de riesgos climáticos por parte de los gobiernos será determinante para hacer frente a las altas temperaturas que le esperan al planeta. Ematen didana edo gehiengo sarazten nauena. Eta tarten lasaiago bati emango diogu orain segida, goazen sorkuntzari begiratu bat emateran. Berriak egindako ikus-entzunezko honetan, hainbat gazte sortzaileren lekukotzak edota esperientziak ikusi eta entzun ahal izango dituzue. Irla den isla du izena eta sorkuntzari buruz, sorkuntzatik, zein egoratan daude gazte sortzaile hauek edo oro har euskal sortzaileak baldintza nahikorik baote dute eskaintzen aldu euskal gizarteak, euskal administrazioak, euskal antolaketa publikoak sortzaileentzako nahikoa baldintzarik. Ez ahaztu, berrikuntzak zerikusi zuzena duela berrikuntzarekin, baita gizarte garapen kulturalarekin eta gure osasun edo kultur osasun arekin. Segidan, aukeran duzue dokumentala osorik ikusteko, ordu erdiko ikusentzunezkoa, Berriaren YouTube kanalean. Kontzeptu askoren nasketa bat naizela, baino ez diot uzten ere inolako kontzepturi pixkate modu ertsi batean nire burua definitzen, orduan satelite bat esan oide. Nik esango nuke marrazkilaria, artista zormaitzutan, baina ez artista handiare. Ez dakit zelan definitu nire burua. Orduan esango nuke argiteknikaria naiz eta punto. Beti oso zaila egiten zait nola definitu, definizioen, bereziki artearen munduan gabiltzanok edo sorkuntza munduan gabiltzanok, ez dakit, hainbeste esparru jotzen ditugu normalean, nahiz eta batera dedikatu edo bira edo, baina beti beste batzuetaz ere elikatzen gara, ez? Bizitza honetan aukeratu egin beharra dugunez, nik lehentasuna literaturari ematen diot, esango nuke dela erosen sentiarazten nauen alorra eta baita ere gehien ematen didana edo gehien gozarazten nauena. Sorkuntza
lehenik bada behar bat, laguntzen dit bereziki munduan gertatzen dena, gertatzen zaidana, inguratzen hauen kaos guzti horri bestelako errealitate batzuk, irtenbide batzuk, galdera batzuk pausatzen, ez? Eta horrek laguntzen dit inguru hori edo gertatzen zaidan hori konprenitzen, ez? Sortzea izan da buruan duzun imaginazio hori baliatzea eta zerbait emaitea munduan. Eta horren bitartez zure ideiak ere aldarrikatzea bertzei. Eta kultura iruditzen zait, kontzeptu horrek bere baitan hartzen dituela sormen eta indar asko, baina askotan sormenarenak ez dian indar asko ere bere baitan hartzen ditula. Identidadea bezalako kontzeptu sakon bat, interes ekonomikoa bezalako realidade bat, askotan iruditzen zait sormenaren funtsa eta sormenak munduari eragin diezaioken modu on hori kultura bezalako kontzeptu baten baitan askotan modu honean, baina bestetan modu txarrean ere perbertitu daitekela eta funts hori galdu dezakela. Baina nik kultura ez dut hainbeste lotzen merkatuarekin edo ez behintzat lehenengo definizio batean, gero uste dut gaur egun bizi dugun era dela eta sistema honen ondorioz ezinbestekoa dela horrekin lotzea mailaren batean, baina nik uste sorkuntza kulturaren parte dela eta sorkuntzaren bidez egiten dela kultura. Sortzailea bera merkatua zein inguruan duen kulturaren norabidaren baitan bizirautera behartuta dago. Egon daiteke nik uste dut autu pertsonal bat, bai merkatu eta bai kulturaren funtzionamendu horretan zuk pertsonalki modu batean edo bestean parte hartzeko, baina nik uste dut hein handi batean inguratzen gaituen kulturaren pertzepzio horren baitan ere bizitzera kondenatuta gaudela. Beste gatazka bat hor nik uste baita ere dela ikustea liburuak saltzeko produktu bezala, ez? Eta egin beharrean liburuaren alde arte obra bezala, ez? Eta artefaktua bera arte bezala ulertu, ez? Pentsatu behar duzu zerk salduko duen. Izenburuak izan behar du salgarria, azalak izan behar du salgarria. Ostean, zu bihurtzen zara produktu eta saldu behar duzu zeure burua zure lana jendeari iritz dakion, ez? Eta hori nik uste dela nahiko inhumanoa eta sorkuntzaren gandik oso urruti dagoen logika batean oinarritutakoa. Eta sortzen dudan bi esparruak gauza batzuetan oso ezberdinak dira, beste batzuetan oso igualak, ez? Alde batean dago antzerkia oso kolektiboa dela. Antzerkian hasteko ja behar duzu norbait, ez? Zu egon zaitezke bakarrik holtza, baina behar duzu norbait begiratzen behintzat, ez? Publikoa dena, eta hor ja harreman bat dago, ez? Eta uste dut horrek baduela lanerako enfoke oso interesante bat, ez? Aktoreak badu lan pertsonal bat egin beharra, eta intimoa, eta norbanakoa, baina gero hori kontrastean jarri behar da lankidekin, ekipoarekin, eta izan behar duzu, surfeatu behar duzu, ez? Oso malgua izan behar zara ere, bakoitza garelako garen modukoak eta bakoitzak ditugulako ere lan egiteko edo lanera iristeko bide oso anitzak, ez? Eta asko ikasten da kolektibitate horretan lanean. Orduan alde batetik dago laguntasuna, ekipoa, elkarlana, baina gero oso baldintza ezberdinetan bizi gara sortzaileok. Izo diferente gara bai esparru ezberdinetan eta talde ezberdinekin.
Askotan, bai taldearekin zoaz, orduan, ni bai sentitzen naiz taldeko kide bat bezala, baina responsabilitate batekin, talde batekin zoazenan, taldea da jendeak ikusten duena. Orduan, zure responsabilitatea da, jendeak ikusten duena, doanez, beste pertsona batekin lotuta eta ez zugaz, ez ala zu, ez da Maitane argiak egiten dagoena. Da, ez dakize talderen argiak. Orduan, nik egiten du responsabilitate oso handia. Eta horregatik bai askotan, baiezkoa emotea taldetari beti koste diseinata asko. Ez dakit ez, azkenan euren irudia da, ez da zurea. Osa, nirea baldin bada, pues oie, nire lana da, eta ez baiatzu gustatu, pues ya lo siento. Oso inestablea da gure lan jarduna, eta aldiz ez dakigu askotan non enkajatzen dugun, ez? Arlo fiskalean, arlo ekonomikoan, batzutan autonomoa gara, beste batzutan ez, beste batzuentzat lan egiten dugu, eta guzti horrek sortzen du egoera bat oso ezberdina eta oso desiguala, ez? Gure artean ere bai. Alardeak hemen, alardeak han, Santano udaletxe atarian ez, baina balkoian 22 urte eta gero aurrenekoz bai, eta izue Santiago Zubian ere ikusi dugu, azenolako festak eta San Martzialak pasa dituen Irungo alkateak. Gauzak honela, bide berria urratzen hasiko ote da alardea Irunen, akaso Hondarribiak ere urratsak emateko asmoa iragarri ostean, tira, gauza bat eta beste, gogora ezazue, emakumeak maite ditugula, eta noski, maite ditugula, alardean eta, bueno, komuneko hilaran ere bai. Ez da ete, komuneko hilaran lagunak egiten dituzten horietakoak. Bai, normalean eta kalea pixa egiten dugu, bai. Egiten baita ere. Kotxeta artean, ez? Bai, eta kontainer artean, bai. Noski. Komuneko hilar edo zein lekutan, Emaiazu hau, y te cuento ya toda mi vida. Bai, beti. Azkenean, denbora asko pasatzen duzuan, itxaroten, orduan lagunak egiten dituzu. Nik egia esan da, ni komunan ni leches, donde pille, pilla, osea, kotxe bat, ala iskin bat, netako suficiente egia esan da. Eta normalan tampoco estoy como pa hablar cuando voy pa'l baño, osea que... Piskat hor itxeiten zaude eta etortzen zaizu norbait ondoan eta pues, komentario tipikoak egiten dituzu, gauona, no seke, baina bueno. Beti saietzen gara lagunak egiten aldiren toki guztietan, komun portatietan, paretatzean pixa egitera goazenean edo beste ozen tokitan ere. Konbertsazio interesgarriak egoten dira pixa egiterako garaian egia zen. Adibidez? Ez dut askorik hitz egin. Eta noiz ligatu duzu, komuneko hilaran, o kotxe tartean, o kontainer tartean. Hori ez. Ligatu nik ez, porque dakago arpegi bat, que como que no. Buah. Zero. Ez. Oso konbintzetea ez zara izan. Que yo recuerde, no. Komuneko hilaran, no. Ez que ez zaude asko, oza. Beste gauzitara zaude. Anekdotaren bat edo kontatu daitekena. Kriston bronkak izan ditugu gizon batzukin beti komunetan,
eta uste dut komunak unisex izan behar direla. Ez. Azken aldian, komunetan beharrean paret inguruetan taritzen gara eta horre anekdota asko ez dago jendea joan, bukatu eta ospa egiten du, asike. Askorik ez. Nire gertatzen zen da, nahiko maiz da, gaten naizela itxoiten eta ez dago inor barruan. Eta dara mata, 15 minutu itxoiten, arren baita teatzen den eta ez dago inor. Baina, bueno, para reflexionar un poco. Zer behar dugun, igual un poco más, igual un poco menos, a ver, baina ondo. Kontatu digute ere, besteren batek, noizbait sartu dela norbait komuneko ilaran, oiuka, alguien tiene un condón. Alguien tiene un condón! Gehiago gertatzen da, beste gauzak eskatzen ateratzen direla. Askatu, horrua, garbitu. Komun barruan elurra egitea, adibidez. Hori da. Osea, egia da jasela garaia ateratzeko, alere ondo egon da, pero hori. Pues lotxagarria dela, 27 urte irandu duela ateatzeko guri ikustera. Nire ustez, matxista galanta bat da. Elkarrekin gindua zen momentu horretan eta esan diot gainera, Osea, wow, alkate atera da eta geratu gara dena flipatuta. Bai, sorpresa izan da guztiontzat. Komentatu dute gero, komentatzen zela zerbait, agian urte hontan, baina bueno, nik ia urte guztietan entzun dut, eta azkenean inoiz ezen ateratzen, dirudi pausua eman dula azkenean, bueno, garantzitsua eta beharrezkoa, ja. Tipo, ni ez nekien ezela ateratzen, baina orain ateratzea normala iruditzen zait. Tipo, bestela asko nabaritzen da bat nahiago duela bestea baino. Eta orduan, nire ustez normala da. A ber, alde batetik poza, atera delako, lehengo aldiz, ikusi digula, notatu dela hemen gaudela azkenez, baina ez aldetik penagarria da 25 urtetan bakarrik behin ateatzea, aurten ez dela berriro presentatuko, badakilako ez ditula botoa galduko, baina bueno, positiboa izan da poza, ez? Osea, a ber, urrengoak ere egiten duten berdin. Bazela garaia, ez? Ez dakit, kosta zaio, tipoari. Bueno, 25 urte ondoren gauzak aldatu dira, beste itxura bat hartu dute eta tokatzen zen ikuste baitere. Gogo utxikin, uste dut, gogo utxikin eta bai, oiga, tente. Baina, bueno, atera da, gutxienez, hemen gaude, así que a tope. Azkenean, pues da lehenengo aldia. Es un poco de sangre santano, me cago en la mar. Gusten duzu zenonako informazioa, harakatu daiteken ikerketa lan sakona, tximiste proiektukoena, komuneko hilaran asko, jakin daitekelako besteak beste, jendeak ezin duelako ies egin. Edo nola ere, aizue, ies egiteko aukera baduzue, baina oraindik ez, baina gu bagoaz, hau resateko tenorearen heldu zaigu, gogora ezazue, egunero gaituzula hemen ez da mehatxu bat lasai. Eta bihar ere bueltan izango gaituzula, bihar gainera Iruñetik. Aizue, San Ferminen txupinazoa, egun askoko festaren hasiera izango da, baina zenolako aktualitatea datorkigun, hauteskunde kanpaina Madrilen bai, baina Hego Euskal Herriari zuzenen eragingo diona, eta Frantzian dagoen girotxoarekin, ez gara ez, aspertuko herri santu honetan ezaztu. Nahieran aurkituko gaituzuela, 24 orduz, gure sare sozial guztietan, eta bihar ere bueltan izango garela, eskerrik asko, hor bestalden izateagatik.